Eta bai, Izarretako gerraren aroan murgildu gara, bete-betean. Laugarren atala. Izarretako gerra. Larunbat honetan, ETV batean. Nik nahi nuena hain zuzen. Ez da pantailak euskaraz izango ditugulako, baizik eta azenolako burua ustea izango duen Jaurlaritzak Euskal Herria mundu zabalera irekiko den tur garrantzitsuan. Britañas la lucha presenta. Nuestra rebelión es lo único que queda para que el Imperio leemos que tú puedes ayudarnos. Ongi etorri Izarretako gerrara. Ez ote da izango hau mehatxu larriena. Asmatuko, ote dute asteburu honetan, han eta hemen Euskal Herriko zoko askotan zabalduko den hori ere zabaltzen. Edo nola ere, umore azidoa alde batera utzita, ez ahaztu Kalifornian ere ez dela ertzainik. Lasa eta Zabalaren kasuen urteurrenaren ondoren etorri da torturaren biktimen nazioarteko eguna. Eta Jaurlaritzak atzeratu egin ditu ekitaldiok kanpainaren baitan tokia ez zutelakoan. Oraindik ere agerian geratzen da torturaren biktimak bigarren mailako biktima izaten segitzen dutela. Eta bineta bati zugazarti ere tarte egingo digu gaur. Izan ere, Garagunkaren ikus dezakezuen bezalaxe, bertan ageri da torturaren biktimek bizi duten errealitateak agerian uzten duena. Tortura pairatu duten hiritarrak, herritarrak, oraindik ere, aitortu gabeak izaten segitzen dutela. Eta torturaren datuei erreparatzen hasita, ez da aztekoa, baita ertzaintzaren kasuan ere, datuak zientifikoak direla eta ikus dezakezue sailburu ezberdinen garaietan egondako tortura salaketak. Gainerakoak berriz, estatuko segurtasun indarrenak eta besteak beste Guardia Zibilarenak dira. Hain zuzen ere, Belok jaunak egunotan ahoa ireki du eta balioan jarri gerra zikina, gal bera eta gal finantzatzeko zeuen bolondrez kopurua. Uztailaren 23ari begira, alderdi sozialistako hautagai nagusiak ez du ez momentuz bere sendotasuna behar bezala adierazten eta aldiz Alderdi Popularra eta Vox inoiz baino batuago guztiarekin aurrean hartuta gobernatzeko prestutasuna adierazten ari dira. Para ti será muy simplista, para mí es muy sencillo. Para negar o dejar de negar o condenar o dejar de es muy sencillo. Cuando existe un partido que atenta contra los derechos humanos, cuando existe un partido totalitarista, cuando existe un partido xenófobo o homófobo, cuando existe un partido de ultraderecha, no se pacta, no se negocia y sobre todo no se pone a sus cuadros en el número 2 de las cosas. Tienen a la basura la Agenda 2030, la Agenda del Desarrollo Sostenible de Naciones Unidas votadas por 197 gobiernos del mundo, es decir, por todos. Y que lo que dice la Agenda 2030 es, queremos acabar con la pobreza, queremos que no haya desigualdad de género, queremos que los niños tengan todo salud, que tengan educación, que respetemos la tierra, que respetemos el agua, que luchemos contra el cambio climático. Eso es los objetivos de desarrollo sostenible. Y de repente hay un partido en España que contra 197 gobiernos del mundo, que está ahora ya confundido con el PP, pactando con el PP, casándose con el PP, dice eso. Esto me resulta completamente insólito. Los objetivos de desarrollo sostenible, que son eso, un programa de mejora mundial, de progreso, de fin de la pobreza.
Y también tiene ese contenido ideológico. Los derechos humanos tienen contenido ideológico. La verdad tiene contenido ideológico. No, la verdad no. Zu bizi gaua zen hori, Donostialdean, Egia auzoan, San Juan de Ezperan baten eta bestean ugari izan direlako, milaka euskaldun zuaren inguruan jira eta bueltan aritu garenak. Gauzak honela, aktualitateari helduaz, txistulariak zu bizi gauean, eta txistulariek lagunduta, emakumeak dantzari, berriz ere, baina orain honetan Bizkaialdean, gora emakume dantzariak eta gora kaxarranka. Hori gaur izan da, asteburuan baina badakizue Irungo Alardea laster dela ospatzekoa, aste honetan bertan eta azken egunotan badakizue ensaioak izaten direla festa aurreko girotze eta parrandarako ensaioa bera ere izaten dela, penagarria izan dena baina asteburu honetan horretan ziharduten gazte talde baten aurkan nola oldartu den beste bat eta besteak beste alde egiteko eskatuaz. Txilibitulariek baina argi pista ematen dutela zeintzuk diren edota zein ideologia atakoak diren gazte horiek zoritxarrez. Izan ere zoritxarrez kara al sol, doinua bera, Irungo jatarrikoa ere bada ein batean, bere letrista bera irundarra batzelako eta arriba bezalako egunkari jator bateko zuzendari ere bai. Tira, aktualitateari segida emango diogu, guazen Hego Korea aldera eta zer ote dakarte, Euskal txiolari hainbat erabat asaldatuta daude, Hego Koreako talde honek dagoeneko aurreratu den bideokliparen teaserrarekin, teaserraz baldin badakizue zer den, bideokliparen aurrerapena da. Ez da askorik ikusten, gauza da, zein den izenburua. Akaso ez duzue behar bezala ikusi, txikian agertuko zelako eta nahiko logotipo edo tipografia konkretuarekin, ezaguna zaigun tipografiarekin eta gainera protagonistak besteak beste Mikel, Maria eta Eba direla jartzen du. Zer nolako gauzak dakartzan ez da mundu digital honek? Bide horretan, bazen, bestelako kontu batzuk ikustera izan ere, San Juanetako kontuekin bukatzeko, deskubrituko duzue, zezen batek ez zuela esne beltza gogoko, eta ikus dezakezue bertan irudia, Xabi Solano, erailtzen ere saiatu dela Tolosako zezena. Hene bada, ez dakigu nondik hasi, baina nondik jarraitu bai, eta goazen sare sozialei buruz gauza fundamentuzkoago ez hitz egitera, eta horretarako asteko eta behin ongi etorri emango dugu Iruñe Astitz Maiteari, goazen zuzenean Iruñe aldera, izan ere, Iruñe, ze demontre egin duzue
Galiza eta Euskal Herria nolabaiteko fusioan sartzen, mundu digitala baliatuta. Ez esan ezer, mesedez, hasteko eta behin goazen girotzera kontu hau eta gauza hoberik ez dugu aurkitu, YouTubeen muñeira global tekno versioan ekarri dugu gaurkoan. Iruña, eta orain bai. Twitcha baliatuta, muga guztiak gainditzea lortu duzue oraingo honetan, baina azaldu iguzu, zer da zehazki egin duzuena? Ze badakigu beste Twitch-lari batzuekin bat egin duzuela, baina azaldu iguzu, ze asko, akaso Twitch zer den ere ez dute jakingo pantailaz bestalde. Lehenik eta behin esatea Twitch streaming edo zuzenekoak egiteko plataforma bat dela, hola azkar eta gaizki azalduta telebista eta Twitter batuko genu bezala, ze badugu hor leiho batean zuzeneko edukia, eta gero zuzeneko horrekin interaktuatzeko chat moduko lehiotxo bat, eta hori niretzat da Twitchen magia. Orduan askok esaten dute telebista berria dela. Eta zer egin genuen, joan gehien bidaia, bidaian horeretatik mugitu gabe. Kontua da, Lene Jokin eta Irurok duela hilabete batzutik ona elkarrekin biltzen hasi garela badala espazioan, horeretako badala espazioan, eta pixkat hausnartzen zer egin nahi dugun, zer egin dezakegun sare sozialetan euskaraz edukia sortzetik eta edukia sortzen, eta iruditzen zitzegun ere interesgarria jakitea beste hizkuntz gutxituetan zer nolako egoera duten, eta hori dela eta jarri ginen eurekin harremanetan, kasu honetan ne edo bere erabiltzailea neumatiko dela eta Fran alobeiratu dekoa dela, eta pixkat gonbidatu genituen gurekin zuzeneko emisio bat egitera kontatzeko eta partekatzeko ea nolakoa den galegoaren egoera eta eduki sortzaile galegoen egunerokotasunean topatzen dituzten kontuak. Eta oso interesgarria egon zen egia esan. Batek esango eta Twitch segula ez badut erabili, nora jo nezake? Twitchen murgiltzen hasteko behintzat, lehen urrats bat emateko? Nik uste dutela plataforma bertara sartza eta bertan erabiltzailea egitea. Ez da beharrezkoa ikusteko, ez da beharrezkoa erabiltzailerik sortzea, baina bai, txatean idatzi nahi baldin baduzu, horretarako bai. Hala ere, badazpada, nahi baldin badute ikusentzulek ikusi eta entzun atzoko egunean zuzenekoan gertatuko dena, gaur ez bada biharko igota egongo da nire YouTubeko kanalean sola esaldi osoa hori da. Entzun, ikusi eta gozatzeko. Eta gauzak apuntatzeko. Baina, azteko segidan, pantailak aipatu dugu, Twitch plataforma, aukera berriak, erronkak, egin duzuen esperimentu interesgarri hori, Galiziera eta Euskara batuaz. Pantailak Euskaraz ekimenak baina nahiko keixa agerikoa egin du, azken egunotan Gasteizko parlamentuan, Araba Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionen behintzat. Ikusentzunezkoen lege bat nolabait osatzeko, eraikitzeko, aurrera behintzat ez dute egin. Besteak beste Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak ez dutelako horretarako aukera edo biderik eman. Bai, hori da. Azkenean Bildu pixkat kontestuan jartzagatik, Bilduk euskarazko ikusentzunezkoen sorkuntza ekoizpena bikoizketa eta banaketa bultzatzeko plana eskatu zuen, ez? Zeo zer egitea, ze azkenean hori Twitterren ikusi daiteke, baina egon dira mobilizazioak, egon dira sinadura bilketak, eta badago atzeko geroz eta mugimendu handiago, badago pantaiak euskaraz aipatu duguna, Netflix euskaraz, zer non ikusi plataforma mangaberri, badago geroz eta eskaera gehiago, ez? Pantailetan, kasu honetan, streaming plataformetan gehiago, ze hor sare sozialen presentzia ere eztabaidatzeko kontua da, baina, hori aparte utzita, streaming plataformetan, ez? Edukia
sortzera bideratzeko laguntzak eta plan bat, ez, egotea. Eta harrigarria egiten zait, nola Katalunia eta Katalanaren egoerarekin beti ahoa betetzen zaion jende bati eta betetzen zaigun ere, ez, askotan, baina gero gazteleraz esaten den bezala, geratzen den agua de borrajas. Eta nik uste dut, EAJaren kasuan ez, harrigarria dela, nola Euskadi eta Euskara, ez? Pues, nik uste dut ari direla bideratzen folklorismora, ez? Euskara bera ere, baserria eta baserri bukolikoaren irudia eta horrekin batera, eta espazio oso jakinetara, baina gero esaten dugu euskaraz bizi nahi dugu eta euskaraz bizitzeko behar dugu, eta atzo ere galegoekin egin genuen hizketa horretan behar dugu gure hizkuntza normalizatzea eta horretarako egon behar da denetarik eta txoko guztietan euskaraz. Akaso izango da, egin batean ere Iruñen, analisi honetan pixka bat aurrera egiteko asmotan behintzat, akaso izan daiteke ikusentzunezkoen lege honek gobernu bat ala beste izan, gauzak arautzeko balio beharko lukeela, eta hainbesteko borondate politikoaren mende egon beharrean legeria bera aplikatzeko beharra, bete beharra, eta baliabideak ere toki jakinetan modu esan dezagun gardenago batean aplikatzea. Tira, honek askorako emango du, aur behintzat Gasteizko legebiltzarrean momentuz aurrera egin ez duen egitasmoa bada, helduko diogu ziur baita aurrerago ere. Nafarroan ezin dugu esan asko zobe dagoenik kontua, baina tira, gobernagarritasunarekin eta San Ferminen txupinazoarekin batera hasiko den kanpainari lotuaz, Iruñe, zerbait garbiago ikusten alda edo esan genezake ohitu garela belaino artean aritzera eta dagoeneko San Ferminetako hamaiketakoaren menuan gehiago pentsatzera txibite, alkatetza eta alako kontuetan baino. Akaso oso kontuara izan daiteke, ez da? Hau. Ez nizuk ez esango, eta nik uste dut eurak ere argi dutela, osea, hemen ulertzeko Iruñerrian eta orokorrean Nafarroan uztailaren bosterako gauza guztiak, osea, munduak bukatzen da, eta beraz gauza guztiak itxita egon behar dira. Osea, bai arlo enpresarialean, instituzionalean, zure bizitza pribatuan, osea, dena egon behar du ja, gordetzeko kajoi moduko batean, 9 egunez, eta gero ja 14tik aurrera, pues ja 15tik aurrera barkatu hitz egingo dugu. Gogoratu dezagun, parlamentua nola dago, pues badaukagu gure eskolako patioa. Hor daukagu UPN edo Aitatxoren seme diruzalea eta dirua duena eta uste duena nahi duena egin dezakela, baina begira, non dago ez gaioa ditzen. Daude beste klasekoak asko damolatela, baina hor daude beste klasekoak dira eta ez dute nahi gure klaseko popue haiekin ezer jakin, eta, klaro, hiek dira EH Bildu. Eta zein da gure klaseko popua? Pues da, PSN, Eta, klaro, klaseko popuaren lagun onena, baina onena, beti bere ondoan, badola komunera, badola, ezakit, peontzan, xiban, jolastera, bera ere atzetikan. Erortzen zaiola xiba, berak jasoko dio. Pues hori izango da Geroa Bai, eta Geroa Bai oraintxe bertan nola dago, edo egon da, haserre. Ze, klaro, ze pasa da, PSNek gonbidatu duela patioan bere ondoan esertzera, klase ezberdinetako gutxi batzuk osatzen duten taldeari. Baina, horiek justo jolasteko eta gauzak egiteko kopuru minimora ere iristen ez direnak, eta, klaro, zurekin Nafarroa. Eta ze, Geroa Bai, triste. Eta zer egin dute gaur goizean? Elkartu, ze azkenean Geroa Bai etzen aurkeztu azkeneko patioetan PSN-erekin esertzera, eta esan dute, bega, hemen zerbait hobetu behar da, ze hemen patioan hirurak jolasten egon nahi baldin badugu, pues ez, nore esertzen den noren ondoan, eta zenbat amaiketako jaten. Bai, nik uste dut hau animazio bidez ere arrakastatxora izan daitekela azaltzeko. Aukera hori aztertzeko konpromisoa hartzen dut gaur bertan Iruñe ikusteko, bendik aurrera,
geure eskolako patio politiko hori zertan dagoen eta nork kendu dion nori amaiketakoa. Amaiketakoaz berriz hizketan segiaz eta gaurkoz bukatzeko Herri San Ferminen egitaraua ere bada. Garai bat ala beste, bizirik aurrera egiten duten festa erraldoi, baina herrikoiak badirenak. Kamizkaren bat bota eguzu, Iruñe, bide pixka bat zabaltzeko hemenetan. Bueno, kasu honetan aurreko astean aurkeztu zutela egitaraua, aurten soilik egun bateko egitaraua izango da Herri San Fermin antolatuta. Eurak agerraldian esan zuten moduan, salatu zuten moduan, gaur egun Iruñeko udalak bultzatzen duen San Fermin eredua bueltatu da privatizazio horren eredura, ez? Eta urte legegintzaldi honetan eta aurrekoan bai aipatu zela, ez? Honetan. Hainbat kolektibo faltan botatzen zutela, Asiron eta EH Bildu eta aldaketaren aldeko gobernuak egin zituen San Fermin parte hartzaileak. Hori da, parte hartzaileak. Partisanoak, parte hartzaileak, parteistak. Denon San Ferminak izateko egin zituzten aurrera pauso horietan atzera egin dela eta de hecho San Ferminen maila ia urte osoan zehar deitzetik oraintxe bertan deitzen dute bitan eta ja. Iruñe, segituko dugu kontu honen aritik tiraka, oraindik ere turra pasa behar delako Euskal Herrian barrena eta ondoren helduko dira San Ferminak, ikusteke laster bide honetan ze puntutan izango garen uztailaren 23an. Horri ere jarraipen emango dugu zalantzaria Iruña Astitz, eskerrik asko. Aste honetan berriz ere espero zaitugu, eta ez da mehatxu bat. Ederki, ostegunet arte, eskerrik asko. Oteiza, Txillida eta Basterretxearekin batera gaur taldea osatu zuen eta Jose Antonio Sistiagaren heriotzarekin honezkero euskal kulturaren ziklo garrantzitsuenari nolaiteko kapitulu itxiereare etorri zaio. Baten eta bestean irakurri dugu, 91 urte beteta bihotzekoak emanda Juan Zegula Sistiaga, sortzailea, zinemagilea eta euskal kulturaren berrikuntzaren ikur handietakoa.
Jose Antonio Sistiagaren oroimenak ugari izan dira sare sozialetan azken orduotan, baina beste izen bat aipatuko dizugu baita gaurkoan ere, egin egunkariko azken zuzendari izan zenari, omenaldi egin baitiote asteburuan ean, bere jaioterrian, eta Salotregiren omenaldiko irudiak ikusgai dituzue segidan. Egunotan kantauri itsasoan oinak busti edota bainua hartzera gerturatu zaretenok akaso nabarituko zenuten zerbait epelago dagoela ura edota 4 gradu epelago dagoela. Hau datu kezkagarria da benetan eta oro har Mediterranear itsasoa edota ozeanoen epeltze prozesuan adibide bat gehiago dugu zoritxarrez. Datu zehatzak esan da bezala, AEMETek berak eman dizkigunak eta temperatura gorakada hori ekainean uztailera heldu aurretik oraindik ere hain epela baldin bada, zer datorren garbi ez dugunaren seinale bada. Klima larrialdiaz ari garenean, ozeanoen epeltzeak eta honek dakartzan ondorioak izaten dira albiste, eta pantailan segidan ikusiko duzuen bezalaxe, mapan bertan ageri da berotze prozesua zein puntutan den. Ba ikus dezakezuenez, halaxe gaude, udako oporren atarian halako albiste gazi gozoak ematea ez da. Ez lan atsegina, baina tira, halaxe dator udara eta baita aktualitatea ere, itsasoaren eta ozeanoen temperaturaren gorakadak azernolako erantzuna ekarriko ote duen eta zenolako ondorioak kliman eta azken garaitako bapateko ekaitz horiek ez ote dira biderkatuko. Ikusiko dugu, baina zapore hobearekin uzteko helburuz behintzat, guazen kantaurira, baina Kontxako badia alde horretara, izurdeek ikusitako, utzitako ikuskizun ederra ikustera. Eta orain bai, bagoaz, orain honetan aireko ikuspegi paregabe batekin. Hanboto gain azaletik ikusteko aukera izan dugulako, badakizue Twitter sare sozialak, harribitxi asko uzten dizkigula, eta honekin bai, bagoaz, bihar itzuliko gara, baina badakizue iluntzero hemen izango gaituzuela, kolpez kolpe antenatik albistegian, eta nola ez, 24 orduz nahi eran, geure sare sozialetan badakizue, ez galdu, bihar arte, gabon pasa.